Bizkaian, Eliza osatzen duten komunitate eta pertsona guztiak animatzen jarraitu nahi dugu Karitasen. Erantzukizunean, hurbiltasunean eta duintasunaren errespetuan oinarrituta lan egiten duten voluntario, kontratatu, laguntzaileok, injustiziak salatzen ditugu edonon direla ere, aukera gizatiar, abegitsu eta etxekoagoak eraikitzeko asmoz. Komunitatearen sentsibilizazioa, parte hartzea eta mobilizazioa sustatzen ditugu, harreman bidezkoagoak bultzatze aldera. Zaindu eta hobetu behar dugun lur honi merezi duen errespetu eta babesa eskainiz. Soin lan egiten dugu beste erakunde sozial batzuekin, plataforma eta sare ezberdinetan, beti ere mundu bidezkoago eta solidariago bat lortzera bidean, pertsona ororen eskubideak bermatu ahal izateko. Karitas ezagutu dezazun nahi dugu. Kalte beratasun egoeran dauden pertsonei bide laguntza eskaintzen diegulako ibilbide osoan zehar. Hauxe da gure konpromisoa. Zeurea ere izan dadin gonbidatzen zaitugu. Guztiak izan gaitezke apartak. Justiziaren alde lan egiten dugu.